Azken urteetan Zumaienan bizi izan dugun eraldaketa obra hutsetik haratago joan den prozesua izan da. Gure haur eta gazteen ezaugarriak aztertu ditugu eta beraien garapen evolutiboaz aritu gara. Honela, beraien ongizatea bermatu eta ikasketa prozesua aberastea izan dira helburu nagusienak. Horretarako, profesional onenekin aritu gara elkarlanean. Bide horretan, espazio pedagogiko berritzaileetan adituak dian arkitektoakin ibili gara lanean etapa desberdinetan. Adin bakoitzai dagokion ikaskuntza prozesua indartu eta ekintzailetasuna bultzatzeko asmotan. Espazio berritzaile eta hezigarriak sortuz. Guretzat garrantzitsuena prozesua izan da. Elkarlana eta kooperazioa izan dira ardatz nagusienak. Proiektu hau osatzen den lantalde honek lan handia egin du proiektu hau bere osotasunean hartu eta gure ezaugarritara moldatzeko. Honek egiten du ezberdin gure proiektua.